Bueltan da korrika, 22. korrika honekaekak antolatuta Euskal Herri osoa zeharkatuko du 2022ko martxoaren 31an Amurrion hasita eta apirilaren 10 bitartean Donostian amaituta. Helburuei dagokienean korrika jaiotzetik izan dituen helburuak izango dira nagusi hala nola euskararen aldeko kontzientzia suspertzea eta euskaltegien eguneroko lana indartzeko dirua biltzea. Gu, gure aldetik, gogotsu eta arduraz gaude korrika sasoiaren aurrean. Gaurtik aurrera 5 hilabete iraungo duena. Euskararen inguruko ekimenik zirraragarrienaren bidez, AEKak gure hizkuntzaren aldeko harrotasuna eta aldekotasuna aldarrikatu nahi ditu. Alde batetik, harrotasun aldekotasun hori hauspo bihur dadin euskara erabiltzeko eta ikasteko. Eta bestetik, bultzada izan dadin urrats sendoagoak egiteko. Ekitea, eragitea, eginaraztea. Beraz, orain partekatu ditudan gogoeten hildotik, esan dezakegu tinko eutsiko diogula korrikaren helburuetako bati. Euskararen aldeko kontzientzia, herri gogoa auspotzeari. Eta hauxe da 22 korrikaren mezua. Hitzekin. Hizkuntza bat hitzekin osatzen da, baina ekimenek eraikitzen dute hizkuntza baten komunitatea. Euskarak aurrera egin nahi badu, euskaldun proaktiboak behar ditu. Konbentzimendutik ekintzara, praktikara jausi egingo dutenak. Beraz, ohar zaitez badugunaz, bagarenaz eta izango garenaz. Hitza emana duzu, orain egin jauzi ekintzara. Euskara ahoan izan behar dugu herritarrok, elkarteek, erakundeek, bada ekiteko ordua. Gaur egun polita bizizan dugu, pixkat ikusten igalelako Arrigorak bere hasierako proposamenak mantendu, handitu eta sakontzen ari delako eremu guztietan. Alde batetik ekoizleen egonkortasuna bermatu, bidezko prezioak bai ekoizpenaren kate osoan bermatzeari begira hor pausoak ematen nahi ditu. Nekazaritza ekologikoan aurrera pausoak ere egiten nahi ditu, bertako produktuak, bertako merkaturako bidean pausoak ematen ari ditu, eta baita ere gure ager zonalde zabalontan euskara normalizatzeko bidean pausoak ere ematen ari ditu. Bai ekoizleokin gure lantokitan euskara normalizatu eta baita erabilera eremu publikoetan bestelako proposamenak sortuz, agerraldiaren bitartez. Eta beraz, hori horren laburpen bat bizi izan dugu gaurkoan eta egia esan bide honean goazela erakusten duen arratsaldea bizi dugu gaur. Etorkizunari begira, oain arte bai egia dela, oain dela 2 urte arte ere, edo errigorazen pixka batez, ekoizleak, erosleak eta euskara barne behiltzen zituen, zakit, nola esan, matrimonio bat edo. Baina duela 2 urte hasi ginen, beraiek eskatu zutenez, ager baskoruneko biztanleak, hau da, zonaldez euskalduneko Erribera eta erdialdeko, Nafarroko herrialdeko biztanleak eskatzen ziguten bai dirua oso ongi, eta gero zer, eta kalean gure umeak zer, eta nola inen dugu, ez?
Orduan, ateratzen den diruzati bat ere horretara doa zuzenean, ez? Agerraldira izeneko ekimenera. Eta agerraldian, aurten sartadudako kalizendegiak adibidez horretan inbertitu da, 18 ludoteka, herri ez euskaldun horietan umeak euskeraz eta hitzeko, Tuteran bi futbol talde, bat neskena eta bestea mutilena, eta horretara etorri gara. Nahikoa dela esatera, eta orain beraiei tokatzen zaiela. Ez dakizu guztia. Ikusentzunezko kontsumoa asko aldatu da azkeneko urteetan. Pantaiak euskaraz taldeko ordezkariak Eusko Legebiltzarrean izan ziren aste hasieran euren kezkak agertzeko. Euskaldunen 47 kontsumitzen dituzte streaming bidezko plataformak, baina plataforma horietan euskaraz film gutxi daude. Netflixen 3, Disney Plusen 0, HBO Maxen 0 eta Amazonen 2. Horrez gain telesailik euskaraz ezin da ikusi horietan guztietan. Horiala pantaiak euskaraz ekimenak ondorioztatu du gazteen erreferenteak erdaldunak direla. Gaineratu dute zinema aretoetan ere egoera larria dela emanaldien 1% baino ez baitira euskaraz. Testuinguru honetan kalera irten gara herritarren ahotsa jasotzera. Gehiengoak esan digu ez dituztela ikusentzunezkoak euskaraz kontsumitzen. Ez gehienak gazteleraz izaten dira. Hor egon ez dut hainbeste ikusten, baina txikitan nintzenean, dibujo animatuak eta zintxan eta horiek ikusten dituen beti euskeraz. Ez dute ezer ikusten, egia esan gazteleraz eta bestetan ere ez, ez dute askorik ikusten, eta euskaraz, ez. Pantaiak euskaraz taldeak iritzi du larrialdi egoera batean gaudela eta euskaraz ez kontsumitzeak ohituretan eragina daukala. Alex Aginalde plataformako kideak nabarmendu du aurre eta helduek ez badute erreferenterik euskararen etorkizunarentzat kezkagarria dela. Izan ere uste dute lotuta dagoela egoera hori euskararen kale erabilerarekin. Puntu bat baino gehiago galdu da euskararen erabilera kalean. Ekimenak uste du benetan premiazkoa dela aisialdian pausoak ematea. Asko. Azkenean ohitzen gera esaerak eta entzutera edo dana gazteleraz eta nahita ez urte eskigu. Izan daiteke. Azkenean, gauza asko eragiten dute, baina, izan daiteke gauzaetariko bat, eta hori baita hezkuntza eta hori, azkenean denak afektatzen du, eta horrengatik euskara galtzen da, edo ez da hainbeste hitz egiten, eta hori barazo bat da. Bai, nik uste dut horrekin gaur egun horrela ikusentzunezkoak eta pixu handia daukate guztion bizitzetan, eta orduan zenbat eta gehiago ikusi. Egun goiturei begira euskaldun gehienek ez dute streaming bidezko plataformetan euskaraz kontsumitzeko aukera handirik. Azkenean ez baldin badago, guk ere ez da ezin dugu ikusi. Ez badigute eskura jartzen, ezin ditugu ikusi. Netflixen eta Amazonen beti ikusten dugu gaztelaniaz edo ingelesez edo frantsesez edo tal. Eta ez da hainbeste apoiatzen euskaraz egiten diren seriak eta pelikulak, eta ari ustez Euskal Herrian daukagu oso zine ona, eta ez da apoiatzen, eta pena bat da. Egoerari aurre egiteko helburuarekin pantaiak euskaraz taldeak aldarrikapen taula bat sortu du euskalgintzako eta ikusentzunezko sektoreko beste eragile batzuekin. Zinebra biketarekin jarraituko dugu, abenduak. Merkataritzan euskararen erabilera bultzatzeko kanpaina abiatu du Eusko Jaurlaritzak EAeko hainbat udal eta merkataritza elkarteekin batera. Bilbon aurkeztu dute betikoa gertukoa eskatu euskaraz eskaini euskaraz ekimena, eta hain zuzen Bizkaiko hiriburua izango da bertan parte hartuko duen udalerrietako bat. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako beste 60 udal baino gehiagorekin batera. 60 dira zuzenean ekimen honekin bat egin duten udalak. Baina aintzat hartzen baditugu baita ere UEMaren bitartez datozenak, edo mankomunitateen eta kuadrilen bitartez datozenak 100 gora dira. Bada zerbait. Gure hizkuntzak Bilboko kaleak betetzea nahi dugu. Gure egunekoaren parte izan dadila. Euskarari egunekorotasuna ematea eta hala bere erabilera normalizatu dadila. Iaz abiatutako bideari jarraiki antolatu du Jaurlaritzak aurtengo kanpaina. Izan ere, helburu horrekin egin zen iragan urtean antzeko ekimena.
Aldiz, pandemiak ekintzaren eragina asko mugatu zuen eta aurten indar berrituta eta erkidego osoko udalen eskutik ekingo diote sentsibilizazio kanpainari. Hain zuzen, gertuko merkataritzan jarriko du fokua ekimenak, betikoa eskatzeko aukera ematen duten establezimenduetan alegia. Herritarrek ezagunak dituzten zerbitzuen gertutasuna baliatu eta inguru horietan euskara txertatzeko helburua izango du kanpainak. Momentuaren ezaugarrietako bat da, Gabonetara goazela. Gabonetan erosketa gehiago egiten ditugu, ondoren merkealdiak eta rebajak etorriko dira, eta horietan ere merkataritzaren arloan egoten den jarduera handiagoa izaten da, eta iruditu zaigu, une hau aprobetxatu behartzela baita ere, euskararen inguruko mezu hau bidaltzeko. Sailburuak aipatu duenez, Eusko Jaurlaritzak martxan jarritako eremu sozioekonomikoaren planak agintzen du garrantzitsua dela merkataritza eta kontsumo eremuetan zerbitzu hizkuntza euskara izan dadin sustatzea. Eta eskakizun horri erantzunez, eginda kanpaina hau. Palomari eskatu lebatza, egian ikusia freskoa den. Eta kontuz bidea gurutzatzerakoan. Zer jarriko dizut, Xabi? Pentsioen erreformaren bigarren zatia adostu dute bart Espainiako gobernuak eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek. Hala, bi aldeek hitzartu dute belaunaldien arteko ekitate tresna. Pentsioen erreserba funtsa betetzeko formula bat alegia. Horrela, akordioaren arabera 10 urtez kotizazioak igoko dituzte. Baina patronalek aurka egin dute lan kostuak handitzen dituelako erreformak. Alabaina patronalek uztailean erreformaren lehen zatiarekin bat egin zuten eta horregatik Jose Luis Escriba, gizarte segurantzako ministroak uste zuen oraingoan ere akordioa sinatuko zutela. Y nuestra expectativa era, y así lo hemos intentado, que entraran en el acuerdo, y la verdad es que yo todavía me pregunto por qué no lo han hecho. Y no hemos recibido durante este periodo ninguna propuesta por parte de la COE de qué elementos o otros elementos en el sistema pues sobre lo que querían operar. Belaunaldien arteko ekitate tresnak ordezkatuko du pentsioen gastua kontrolatzeko PPren 2013ko erreformak sortutako sistema, jasangarritasun faktorea deitutakoa. Eta Unai Sordo, Komisiones Obreraseko idazkari nagusiak azaldu duenez, tresna berria ez da murrizketetan oinarritzen. Para el sindicato, este mecanismo no podía basarse en los recortes, sino que tenía que basarse en la mejora de los ingresos, de la estructura de ingresos de la Seguridad Social. Gainera, pentsio sistema ziurtatzeko adostutako erreforma funtsezkoa dela nabarmendu du Pepe Álvarez, UGTko idazkari nagusiak. Conseguimos que las pensiones no se bajen, que no se aumente la edad de jubilación, mantener el poder adquisitivo de los pensionistas y sobre todo asegurar el futuro. Belaunaldien arteko ekitate tresnarekin 2032ko 50.000 milioi euro biltzea espero dute eta horiekin ordaindu baby boomaren belaunaldien pentsioak. Hala ere, Euskal Herriko pentsiodunen iritziz, tresna berriak neurri murriztatzaileak ekarriko ditu. Jasotzen diren neurriak oso murriztatzaileak izango dira. Horrez gain, LAB eta ELA sindikatuak ere pentsioi buruzko azken akordioren aurka agertu dira. Uste baitute motz geratu dela eta ez dela bermatzen murrizketak ez egitea. Hala, ELAk salatu du informazio manipulazioa nabaria izaten ari dela belaunaldien arteko ekitate tresnaren inguruko eztabaidan. LABek nabarmendu du erreforma ez dela nahikoa eta horregatik gizarte eragileei dei egin die sistema propioa indartzeko. Gauzak horrela sindikatuak aldarrikatu du greba orokorra egiteko arrazoiak soberan daudela. Pentsioen erreformaren bigarren zatia da atzo lotutakoa, baina agian ez da azkena izango. Espainiako gobernuak datorren urtean negoziatu nahi baitu pentsioen zenbatekoa kalkulatzeko baliatzen den kotizazio epea. Herrigoraren udazkeneko kanpaina, Nafarroa hegoaldeko usta euskara Gipuzkoa, eta abiatzeko modua da auzolanean egitea. Gero kanpaina bukaeran banatuko diren saskiak prestatzen. Aukeratu dugu horrela hastea, nahi genuelako aurtengo kanpaina honetan batez ere atentzioa jarri kanpainaren
ekarpenari esker sustatuko diren euskalgintzako proiektuetako bat agerraldia da. Agerraldi horren espiritua, irudia eta hori erakusteko aukera bat izan altzelako lehenengo egun hau. Berez auzolan hau, kutxak egitearena urteroko hitzordua da, jende oso gustora etortzen dena eta hemen goiz pasa bat egiten duguna, baina urten hori apur bat indartu dugu, jende gehiago etorri da gainera, batez ere jende gaztea, eta gero arratzaldean, tuteran, kontzertu bat egongo da, agerraldiaren agendan dauden ekintza guztien artean kokatu duguna, eta kontzertu horretara ere beste jende asko etorriko da, eta horrela apur bat irudikatzen dugu kanpaina hasierako momentu honetan, bai alde batetik kanpaina hasten dela, kutxak preste daudela, eta eskariak egiteko epea zabaltzen dela eta bar, baina batez ere kanpainaren arrazoi nagusietako bat dela agerraldia egitasmoa bultzatzea. Euskararen emaria berrituta eta berriro geuk egiten ez badugu ez baitu inork egingo. Nafarroa erdita hegoaldeko eremu honetako euskaltzaletasunari ekarpen ekonomiko bat nola egin aldiogu, hemengo nekazaritzari edo ekoizpenari bultzada nola eman aldiogu, eta hori auzolanean nola egin daitekeen. Eta ematen du eskema horrek oinarriak badituela. Eta agerraldi azken finean da, eremu honetan euskerak espazio barriak irabazteko egitasmo bat. Tokian tokiko euskaltzaleek ikusten dituzten behar eta interesak eta gogoen arabera, ber nola bultzatu aldiren, iniziatiba puntualak, egonkorrak edo abar. Leku batzutan izango dira ludotekak martxan ari direnak jartzen, beste batzutan ekoizletxe batzuetan euskera planak, herri batzuetan kale izendegiak elebitan jartzen ari dira, euskera egunak antolatzen, eta apurka-apurka segurazki etorriko dira egitasmo iraunkorragoak eta anitzagoak. Eta orduan, AEK sortzen eta ikastolek egiten duten euskaltzaleak eta euskaldunak sortzeko atal horri, agerraldiak segurazki osatu ahal izango dio agerraldiaren egitasmoak eman ahalko dio, espazio barriak irabazteko, eta hemen orokorrean azken finean euskarari eusko barri bat emateko aro bat irekitzea. Eta kanpainak, udazkeneko kanpaina hauek saskiak, banatzeko kanpaina hauek, horri bitartekoak eta horri bultzada emateko tresna izango dira. Eta segurazki, orain da momentu aurrengo 3-4 urteetan salto hori emateko. Amiantoaren biktimei kalte ordainak emateko 25 milioiko funtsa adostu du EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Espainiako estatuko aurrekontu orokorren negoziazioan EH Bilduk Eskerra Republikanarekin batera aurkeztutako zuzenketa onartu da diputatuen Kongresuko aurrekontuen batzordean. Izan ere, Euskal Alderdi Subiranistak nabarmendu duenez, erakundek hamarkadetan ahaztuta izandako kolektibo baten aldarrikapen historiko bati erantzungo zaio horrela. Es el momento de que ese fondo empiece a restablecer la dignidad que les ha sido arrebatada a toda esta gente, que ha tenido que soportar un calvario de enfermedades cancerígenas y en muchísimos casos la muerte. Aurrekontu negoziazioan lortu duten lehen akordioa da EH Bilduk eta Espainiako gobernuak, eta hurrengo orduetan gehiago erdiestea espero du EH Bilduk. Bizkaiko eraikinen eta lokalen garbiketako langileek manifestazio egutegia zehaztu dute, ELA, LAB eta ESK sindikatuek deituta. Protesten helburua da enpresaburuei lan baldintza duinak eskatzea, tartean hilean 1.200 euroko soldata 15 ordainketetan, hau da, 18.000 euro urtean. Izan ere, langile gehienek lanaldi partziala dutenez, haien soldata ez da iristen urrundik ere 1.000 eurora. Gauzak horrela, gaur eraikinen eta lokalen garbiketako langileak
Basauri mobilizatu dira eta hurrengo asteetan Getxon, Durangon eta Bilbon egingo dituzte protestak. Guggenheimeko ferrobial garbikuntza enpresako langileek 160 egun daramatzate greba mugagabean. Ela sindikatuak deituta soldata arrakala bukatu dadin exigetzeko, Guggenheimeko garbitzaileak museoaren sarreran elkartu dira bart. Gainera Gipuzkoako 41 garbitzailetako ordezkaritza bat Bilbora joan zen garbitzailei babesa adierazteko. Grebalariek soldata arrakalaren behin betiko ezeztapena aldarrikatzen dute. Halaber, Elak adierazi du kale garbitzaileen azpisektorea maskulinizatuta dagoela eta eraikinetakoa aldiz erabat feminizatuta. Gauzak horrela, Elako ordezkariak, Ane Zelaiak, nabarmendu du sektoren artean urteko soldatan 8.000 bat euroko aldea dagoela. Kolektibo honi Bizkaiko garbikuntzako hitzarmen sektoriala aplikatzen zaie eta hitzarmen sektorial horretan soldata arrakala garbi bat dago. Zergatik hitzarmen sektorial horretan soldatak ez dira 16.000 eurora heltzen urteko eta eraikin eta lokalen garbikuntza sektore feminizatua da. Aldiz, kale garbikuntza sektore maskulinizatua da eta soldatako 23.000 eurotik gora daude. Hor dagoen soldata ezberdintasuna ez dago inola ere justifikatuta, soldata arrakala bat da. Gaur-gaurkoz negoziazioak blokeatuta daude pasaden asteko epaiketa batengatik izan ere auzitegiko ateetan grebalariek eskaintza bat jaso zuten enpresaren aldetik. Baina Zelaiak azaldu du grebalariek aho batez eskaintzari uko egitea erabaki zutela, hori ez delako aldarrikatzen zutena ez da pauso bat soldata arrakalarekin amaitzeko. Horrez gain, Elak ohartarazi du Guggenheimeko museoak erabakitzen duela zenbat diru jartzen den azpikontratazio horretan. Beraz, langile horiek greban izatea eta soldata arrakala hori oraindik ere existitzea erabaki politikoa dela kastigatu du sindikatuak. Horrezgatik aldarrikapena ferrobial enpresaren kontra baino administrazioaren aurkakoa dela zehaztu duelak. Ertzaintzak gorroto delituen aurkako 219 salaketa erregistratu ditu urteko lehenengo 10 hilabeteetan. Eta horren harira Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak eskatu du gorrotoaren katea errotik mosteko, baita aurreritziak desegiteko ere. Asteazkenean islamari buruzko aurreritziak desegin jaurdunaldia izan zen. Bertan Erkorekak ziurtatu zuenez, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan erregistratzen diren gorroto delituen arrazoi nagusia xenofobiarekin lotuta daude. De los delitos de odio que año tras año se registran en Euskadi, muy por delante de las demás causas, muy por delante, es la relacionada con el racismo y la xenofobia. En los 10 primeros meses del año 2021, en lo que llevamos de 2021, los delitos de odio registrados por la Ertzaintza y basados en motivos racistas y xenófobos han aumentado de un 48,55% a un 55,71% respecto al año pasado. Horrelakoak ekiditeko Erkorekak adierazi du funtsezkoa dela portaera intoleranteak ezabatzeko lan egitea. Eta gogorarazi du adierazpen askatasunak ezin duela inoiz estali gorroto diskurtsoa. Halaber, segurtasun sailburuak nabarmendu du bizikidatza anitza eta integratzailea eraikitzeko aurreritziak desmontatu behar direla. Hainbat eragile eta kolektibo atxikitu dira Euskal Gehiengo sindikalak lan, pentsio eta bizi baldintza duinen alde iragarritako protestetara abenduaren baterako. Hala, Hego Euskal Herriko 11 eragile sozialek, feministek, ekosozialistek, gazteek, ikasleek, eskubide sozialen aldeko aktivistek, antimilitaristek eta independentistek berretsi dute garrantzi handiko unea bizi duela Hego Euskal Herriak. Eta horregatik bat egin dute Euskal Gehiengo sindikalak luzatutako proposamenarekin. Abenduaren bateko mobilizazioi atxikimendua eman dieten gizarte eragileek agerraldia egin dute eta bertan hitza hartu dute Manu Martinez Ernaiko kideak eta Naia Torrealdai bilgune feministakoak.
Horrela Martinezek azaldu duenez, pandemiak azkartu egin ditu gizarteak bizi zituen zapalkuntzak. Pandemiak azkartu egin ditu legal ez genituen krisiarizkoentzat eta sistema kapitalista, heteropatriarkal eta kolonialistak eragindako zapalkuntzak are gehiago sakondu dira. Eta urteetako borrokaren ondorioz lortutako eskubideen murrizketak ez dituztela onartuko jakitera eman dute eragileek. Gainera norabide aldaketa baten beharra nabarmendu du Torrealdaik. Queremos decir alto y claro que hay otra manera de hacer las cosas y que quienes estamos aquí estamos dispuestos a seguir luchando en esta dirección. Ahora que nos quieren separadas y desmovilizadas, juntas somos más fuertes. Gauzak horrela, abenduaren batean, goizeko 11etan Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak egingo dituzte eta arratsaldez eskualdeetan. Eta egunero legez elkarrizketari tarte irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Nora Abete Bilboko udaleko hiri berroneratze zinegotzia. Eguerdion, ongi etorri Hamaika Telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko gonbidatzeagatik. Lehenik eta behin 2022ko aurrekontuei buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere hain zuzen hiri berroneratzearen aurrekontua aurreko urtekoa, baina 7% handiagoa izango da. Zertara bideratuko da hain zuzen? Bueno, egia da gure aurrekontua altuagoa izango da datorren urterako eta programa berri bat martxan jarriko dugu. Helburua izango da Bilboko auzo guztietan, eta hau berria da baita ere, diru laguntza batzuk eskainiko ditugu efizientzia hobetzeko. Gure eraikinen efizientzia edo etxe bizitzena, ez? Izan daiteke eraikinak isolatzeko edota eguzki plakak jartzeko, baina helburua da gure etxe bizitzak efizienteagoak izateko, energia gutxiago kontsumitzeko eta CO2 emisioak murrizteko. Eta hau izango da berritasuna. Gero jarraituko dugu gure ohiko programekin, gure eremuetan, dakizuenez, Zurbiza da birgaitze lanak sustatzen dituen udal erakundea, eta eremu ezberdinetan lan egiten dugu. Alde Zaharrean, Bilbo Zaharrean, Iralan, Zazpilandan, Olabeagan, eta han sustatzen dugu birgaitze lanak. Ez bakarrik teknikoki edo diru laguntzen bidez, baizik eta laguntza soziala edo akonpainamendu hau egiten auzokideekin, ez? Eta gure helburu nagusia da kohesio soziala sustatzeko. Beraz, esango nuke datorren urterako apustu bat egingo dugula gure etxe bizitzen egoera hobetzeko. Bilboko udalak gainera beste apustu bat ere egin du, hain zuzen etxe bizitza hutsei kanon bat jarri nahi die, etxe bizitza hutsak nolabait alokairuen merkatura bideratzeko. Zertan datza zehazki? Sozialistok egin genuen lege bat, etxe bizitza legea, eta horren ondorioz dekretu bat martxan jarri dugu, eta orain udalak egin behar dutena da dekretu hau bete, ez? Eta zertan datzan, etxe bizitzak hutsak dagoenak, 2 urte baino gehiago hutsik egon daudenak, zerrenda bat osatzen dute, eta helburua da merkatura ateratzea edo mobilizatzea, ez? Denok dakigu etxe bizitza arazo bat izan daitekela pertsona askorentzat, eta helburua da guztiz hau mobilizatzea eta jendeari eskaintzea. Orduan, kanon bat jarriko da, pertsonak alokairua edo merkatura atera ez dute nahi, jarriko dugu kanon hau, zerga modukoa, ez? Baina helburua lehenengo pausuan izango da pedagogia egitea. Azkenean, haiek ulertu behar dute zertan datzan dekretua eta zein aukerak dituzten haien etxe bizitzak alokatzeko edo merkatuan jartzeko. Eta hau izango da helburua. Ikerketa bat abiatu duzue, 2000 etxe bizitza inguru, baina gehiago mugitu daitezke merkatura, ez? Lehen aldia da horrelako ere diagnosi bat egiten dena. Bai, diagnostiko bat egin dugu Bilbon, zein den egoera jakiteko. Eta aipatu duzun moduan, 2100 bat etxe bizitza hutsik egon dira 2 urtez, eta posible litzateke zerrenda honetan sartzea eta kanon jartzea. Orduan, saiatuko gara merkatura atera,
Eta aipatu duzunaren diagnostikoan, oso datu deigarria atera genuen, eta izan zen, Bilbon 10.000 pertsona daude 18 eta 54 urteen artean lan egiten dutenak, beraz soldata bat dutenak, eta ezin dira emantzipatu, ez? Orduan arazo bat da, eta horren alde edo saiatzen gara, konponbide bat bilatzen, eta hau izan daiteke programaren bat, ez? Datuek erakusten dutenez, ez gazteen baitan edo gaztek kezkatzen du gehien bat egoera honek, eta esan dezala, hau izan daiteke irtenbidetako bat, baina bestelako lan lerroak ere dituzue udaletxean, emantzipazioa bultzatzeko? Bai, esango nuke programa ezberdinak dagoela. Bata izango litzateke gaztelagun programa. Diru laguntzak ematen dira gazteak etxeak alokatzeko. Eta, ondo funtzionatzen du, eta, aukera bat da, haiei errazteko, ez, prozesua. Eta beste bat, izango litzateke arraigo programa deitzen duguna, eta da gure gazteok haien auzoak geratzeko. Otzarkoagakoa bazara, han eskaintzen ditugu etxe bizitza batzuk han geratzeko eta Otzarkoan han geratzeko, beraz, arraigo sendotzeko, ez? Bertan geratzeko eta ez bilatzeko etxe bizitza bat beren eremutik nolabait esateko kanpo, ez? Hirigintza ari garela baita ere, hirigintza eredua aipatu behar dugu, pandemiak azaleratu du, ez? Hiriak bestera batera antolatzeko behar hori egon badagoela, zaintza erdigunean jartzeko, besteak beste, Bilbok ere horren beharra ikusten du? Nik uste dut pandemiak oso argi utzi digu pertsonok gure hiriko eremuak berreskuratu nahi ditugula, ez? Eta etxealdian eta pandemian geundenean, programa berri batzuk martxan jarri genuen, eta oso ondo atera zirenez, jarraitzen dira. Eta hau da, adibidez, igandero, bai areatza, bai kale nagusia, oinezkoentzat dira. Orduan, nik uste dut, gero eta leku gehiago ditugu pertsonentzako, eta hau nire ustez da pandemiaren ondorio positibo bat, ez? Izan ere, zein hausnarketa egingo zenuke honen gainean? Zein eratara izlatzen da hirigintza eredua gure bizimoduan, gure osasunean? Nire ustez oso harreman estua dagoela. Argi ikusten dugu, berroneratze sailean adibidez, gure nola antolatzen ditugun gure etxe bizitzak edo gure auzoak, hala izango da gure bizimodua, ez? Gure etxe bizitza isolatuta ez badago, ezetasun asko badaukagu, ziurazki edo aukera gehiago izango ditugu osasun arazoak izateko, ez? Edo mugikortasuna eta osasunaren arteko harremana oso argi dago. Aukeratzen badugu mugitzeko era osasuntsua, adibidez, ibili kotxe hartu beharrean, ziurazki osasun hobea izango dugu, ez? Orduan, azkenean, hau da Bilbon nahi duguna, gure biztanleak gehiago bizitzea eta hobeto bizitzea. Eta, horretan gabiltza. Ildo honetan ere asko hitz egiten ari da eskola ingurunei buruz, ezta? Ez dakite, harreman hobea izateko ingurumenarekin umeek, gune berde gehiago sustatzea, ezin eratara ari zarete lantzen ildo hau? Argi daukagu, hiri batean, umeentzako oztopoak edo arriskuak badaudela, ez? Orduan, saiatu behar dugu, hauek kentzen edo behintzat errazten umeak kaleetan jolasteko edo oinez joatea eskolara, ez? Orduan, ja daramagu urte batzuk hau lantzen, eskolarako bideak errazten edo lasaitzen, baina aurten egin dugu beste programa bat. Eta izan da, Kontxa, Indautxu eta Cervantes eskolaren inguruan kotxeak kendu eta lehentasuna umeei eta pertsonei eman, ez? Orduan, dira, gune oso atseginak, haiek, ondo mugitzeko, arazorik gabe, eta, uste dut,
emaitzak onak izango dira, ez? Erronka handia dago gai honetan, batez ere, hirigune handietan, Bilbo bezalakoetan, ez da? Atxuriko eskolak baita ere kezka agertu du, honen inguruan, bide berdinetik jarraituko du? Egia da, Atxuriko eskolaren kasuan ezberdina da, autobus asko pasatzen dira hortik, kotxeak, eta orduan, kezkatzen gaituen gaia da, ezagutzen dugu arazoa, eta gurasoekin ja egon gara behin baino gehiagotan, eta udaleko saien artean saiatzen ari gara konponbide bat bilatzen, dakizuenez, ez da bakarrik mugikortasuna, baizik eta segurtasuna, eta denon artean bilatu behar dugu konponbidea. Espazioaren erabileraren gainean ari garena, baita ere, kezka sortu du ez da Bilbon batez ere terrazten auzia, ez? Pandemiaren luzapenerako izan duten luzamendu hori terraztek. Zen puntutan dira, noiz arte izango da luzapena? Ez da gai erraza, eta nik esango nuke oreka bilatu behar dela. Bai deskantzu, bai aisialdia, bai ekonomiaren artean, ez? Orduan, konponbide honetan, saiatzen ari gara topatzen, eta saia izango da denok pozik egotea. Bakoitzak badauka interes ezberdinak, baina saiatuko gara, konponbide ona bilatzen. Lehen aipatu duzu, kale batzuk UNESCO-entzat jartzen ari zaretela, baita ere mugikortasun eta iraunkortasun sailak aurreratu du, datorren urtean, kale nagusia UNESCO-entzat soilik izango dela, honek ez du bakarrik lotura hiri ereduarekin, baita ere klima aldaketarekin, ez? Bai, noski. Hirietatik zerbait egin behar dugu, ez? Aldaketa klimatikoarekin, konpromisoa hartu, eta hau nire ustez izango da bat oso argi. Lehentasuna pertsonei eman behar diegu, ez kotxei, eta kasu honetan datorren urterako kale nagusia oinezkoentzat eta garraio publikoentzat ere izango da bakarrik. Eta zen beste erronka dituzue udaletzean gai honen gainean? Nik uste dut mugikortasunarekin lotuta dauden gaiak dira, eta adibidez autobusak elektrikoak izango dira, saiatuko gara gero eta bizikleta gehiago izaten eta ez hainbeste auto, eta gero oso lotuta dago gai ezberdinekin, ez? Berroneratze saileekin, aipatu dudan moduan, saiatuko gara efizientzia hobetzen, hori, kutsadura murrizteko azken finean, ez? Beraz, hirigintza eredua eta baita ere gure ohiturak aldatzen joan beharko gara datozen urteetan zehar. Mugikortasunarekin jarraituta, besteak beste duela gutxi abian jarri duzue baita ere Bilbo 30 ekimena, ez? 30 kilometro orduko ibilbide hori sustatzeko. Zeintzuk dira orain arteko ondorioak? Orain urte bete daramagu neurri honekin, eta ez dakit gogoratzen zaren, baina hasieran batzuk izarri zituzten ondorio oso latzak, ez? Autobusak beti berandu ailegatuko zirela, autoilarak egongo zirela, edota autoak gehiago hondatuko zirela. Eta hau ez da gertatu, guztiz aldrebez, ez? Esango nuke, orain bizikleta gehiago ditugu, kotxe gutxiago, istripuak, zarata, kutsadura murriztu egin direla, eta pertsonentzako leku gehiago ditugula. Orduan, esango nuke oso ondo doala. Baina, egia da, azken hilabeteetan, pixka bat erlasatzen ari gara, eta abiadurak gora egin du pixka bat. Ez dela betetzen, ez nahi duzu? Gune batzuetan nabaritzen dugu ez dela betetzen, ez. Eta horren arira, radar pedagogikoak instalatzen hasiko zarete. Zertan datza ekimen hau? Izango da gogorarazteko neurri bat, edo ohartarazteko, ez? Bilbon neurri batzuk ditugu, eta bata da, hori, 30 kilometro orduko gidatu behar dela, ez? Orduan, hirian zehar kokatuko ditugu radar batzuk, 30 bat, eta informazio emateko izango dira. Guk jakingo dugu zein abiadurara joaten garen,
Eta, izango da informatzaile moduan, ez? Baina gero, guri informazio importantea emango digu. Jakingo dugu non betetzen den eta non ez. Eta betetzen ez diren gunetan, zerbait gehiago aplikatuko dugu, ez? Bigarren pausuan, beste radar mota jarriko da gune hauetan, eta ja izango da neurria betetzeko eta isunak jarriko dira beharrezkoa bada. Lehen da bizi beraz diagnosi bat egin nahi duzue. Bai, eta izango da, kanpaina pedagogikoa, ez? Ikusiko da, lortzen den helburua, eta baita ere, honekin lotuta, mugikortasunarekin lotuta, klima aldaketarekin lotuta, 2030 urterako Bilbok izan beharko du, nola da, emisio basuko zona bat. Zein izango da, ez dakit aurreikuspenik izango duzuen dagoeneko? Bai, hau izango da Bilbon, baina baita beste hiri batzuetan ere. Espainiako hirietan jarriko da martxan datorren urterako edo datozen urterako, eta emisio basuko zona bat da oso gune mugatua eta baldintzak edo, mugatuta egongo da ere, zein ibilgailuak sar daiteken, zein baldintzatan, zenbat aldiz, eta hau, aztertzen ari gara, nola izango den Bilbon, baina ja badakigu erdigunean kokatuta egongo dela. Beraz, izan daiteke kotxerik gabeko zonalde bat? Edo ibilgailu, kutsatzen ez duten ibilgailuak sartzeko adibidez. Neurri gehiago, klima aldaketaren helburu horiek lortzeko, eta ildo honetatik ere kotxeen erabilera murrizteko, eta erabilerarekin lotuta Saninazio auzoan ordainpeko aparkalekua mugatzeko edo jartzeko autua egin da. Ez dakite nolakoa izango den datorren urtetik aurrerakoa. Ez da bakarrik San Ignazioan izango, baizik eta San Ignazio, Ibarreko Landa eta Abusu Lapeñan. Eta, ota edo tao eremua luzatuko da, auzo hauetara, auzokideek eskatuta. Haiek etorri ziren udalera, hau eskatzera, eta guk egoera aztertu ondoren, erabaki dugu luzatzea, ez? Ikerketa bat egin dugu, egoera zen jakiteko, eta konturatu ginen, adibidez, Lapeñan, 10 kotxetik 6 ez ziren auzokoak. Edo adibidez, San Ignazioan, egunean zehar oso zaila da aparkaleku bat topatzea, eta gero gauean libre daude, ez? Orduan, horrek esan nahi du, kanpotik etorritako kotxeak direla. Orduan, martxan jarriko dugu datorren lehenengo 3 hilabetean, eta beste auzoak hala eskatzen badute, eta aztertu ondoren ikusten dugu onuragarria izango dela, jarriko dugu martxan. Eta auzokidentzat ere izango da ordainpekoa? Bai, haiek tasa ordaindu behar da urtero, baina beste lekuetan bezala, ez? Eta azkenean horrela jende gutxiago etorriko da beste auzoetatik, eta suposatzen dugu leku gehiago izango dutela auzokidek. Gaiz aldatuta, Derioko hilerrian dolu perinatal gune bat ireki berri da, azaroaren batean inauguratu zena. Zertan datza eta zein da honen garrantzia? Nik esango nuke dolu perinatala oso gai tabu dela, ez da horretaz hitz egiten. Eta konturatu ginen, familia askok egoera hau bizi behar zuten, seme-alabaren bat galtzen zuten, eta guk egin nahi duguna da isiltasuna apurtu eta oroitzapen eremu bat eskaini familia hauei. Bilbon izango da Euskadin lehenengo hilerria eremu hau daukana, eta uste dugu garrantzia handia dauka familia hauei, ez dira gutxi, eta gure ustez oso gai importantea da, landu behar da, eta gure laguntza hau izango da. Zer nolako harrera izan du?
honen berri izan duzue edo duela gutxi ireki da espazioa? Ireki da duela gutxi, baina ezagutzen dugu eta harreman izaten dugu dolu perinatalaren erakundeekin eta oso pozik daude, oso aurrera pasu handia da haientzat. Gaiz beste ere egin behar dugu eta noski koronavirusaren inguruan ere hitz egin beharko dugu. Zein puntutan da oraintxe bertan Bilbo hiriburua? Egoera ez da ona. Dakizuenez datuak handaude, datozen asteak oso garrantzitsuak izango dira, egoera zein den jakiteko, baina gure ustez momentuz bakoitzak arduraz jokatu behar du eta neurriak ondo bete eta guk beti egingo dugu Eusko Jaurlaritzak beteko ditugu haien beharrak eta haien neurriak, ez? Orduan, ikusiko dugu nola dagoen, baina egia da, egoera ez dela ona. Hala ere, ez dakita aurrikuspenik egin daitekeen, datozen jaiegunei begira, San Tomas, Gabonak nola ikusten dituzue? Alkateak esan duen moduan, hausnarketa egiteko momentua dela, eta ez erabakiak hartzeko, baina ikusi behar ditugu zein den eboluzioak eta datuak nola doaz. Nora Abete, Bilboko Udaleko hiri berroneratze zinegotzea, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzeagatik. Eskerrik asko zuei. DDT banaketak argitaletxeak iaz kaleratutako Izar Beltza Deneoa liburuaren aurkezpen berezia prestatu du kolektiboak. Gune autogestionatuaren historiari errepasoa egiten dio Ando Fernandez Azkaraik idatzitako lanak. Bertan sortutako punk taldeak gogora ekarriz. Eta hain zuzen, talde horietako zenbait elkartu eta egun osoko egitaraua prestatu du DDTek larun bat honetan hilaren 21. Izar Beltze Atenea oso berezi izan zen hemen Bilbon, eta batez ere kulturaz komertziala mugitzen diren taldeekin eta hori ez. Eta orduan pentsatu genuen egitea zerbait potentea eta handia eta jendea berriro biltzeko aitzaki bat. Eta orduan pentsatu genuen Izar Beltz liburu hau aurkeztea eta Izar Beltzeko Ateneo jende guzti hori berriro biltzea. Eta liburu aurkezpen eta gero, 10 bat talde lotu dira berriro, aspaldia jotzen ez duten taldeak, eta orduan izango da oso aurkezpen berezi bat. Izango dira 2 eszenatoki, eta 15 minutu talde bat, beste 15 bestea, eta izango da pan, eta Izar Beltz moduan. Lurrean, ekipo de voces bat, jarri, horrela ziren kontzertuak, eta hori berriro biziko dugu. Orduan, emozioak eta hori egongo dira hor pilpilean. Sondikan kokatuta dagoen Astika herrian ospatuko da aurkezpen jaialdia, eta Izar Beltz Ateneoa bezala, ideien trukerako, hausnarketarako eta eztabaidarako gunea izan nahi du ekitaldiak. Astika herriak Izar Beltzen egiteko erarekin bat atorrela iritzita erabaki dute antolatzaileek ospatzea. Ez da kasualitate bat Astika herrian egitea, ez? Astika herria leku aske bat da, okupatua, eta hori ere mantendu behar genuen, eta gainera uste du jende asko etorriko dela, eta orduan behar genuen ere espazio handi bat, eta gainera Astikako politikarekin Izar Beltz bat dator, ez? Orduan oso kompatibleak dira. Jende hartu du como, ostras, benetan, ez? Izan da como harridura bat, eta venga, egingo dugu hau eta berpiztuko dugu. Ez genuen ikusten Bilboko gaur egungo talde bat ekartzea Izar Beltzen jai baterako, ez? Raskatu behar genuen eta berriro hor barruan gordeta dauden sentimendu horiek berriro berpiztu eta oso flipante izan da, gehienak izan digute baietz. Urteotan banaturik eta jarduerarik gabe egondako taldeak bildu ditut DDTek egun horretarako, eta hain zuzen, taldeen prestutasuna goraipatu du antolatzaileak. Berezia ere, haien erantzuna ez, danok emozio pila bat, ez como, baina benetan, esango diot, deituko diot honi, horri ez dakizer, eta hando gu animatzen gara, benetan. Eta igual hori, dira taldeak igual 7-8 urte ja ikusi barik elkar, eta jendea etorriko da kanpotik kontzertu hau ematera, eta suposatzen dut, aste honetan izango direla ensaio guztiak, bat edo 2 ensaio, eta jotze da. Eta horrek emango dio bere sarman, ez?
Ahotseneak bere aurtengo musika egitaraua iragarri du 56. Durangoko azokarako. Urtero legez ibilbide luzeko musikariek zein hasiberriek bat egingo dute azokak iraungo dituen 5 egunetan, abenduaren 4tik 8. Orodara 50 taldek eta bakarlarik osatuko dute programazioa, egunero goizeko 11etan hasi eta gaueko 10etan bukatuko den kontzertu segidan. Musikazale eta kontzertu zaleek eskaintza anitza izango dute Durangoko azokako edizio honetan ere. Estilo aldetik zabala izango baita. Rockak, popak, folkak, hip-hopak, trikitisak, funkak, reggaetoiak, flamenkoak eta abar luze batek beteko dute Ahotseneako eszenatokia. Aurten iaz bezala Plateruena kafe antzokian izango dira emanaldiak, ohiko karpen ordez. Eta iragan urtean itxi zuten aretoa propio irekiko dute Ahotseneako aurkezpenak jasotzeko. Sarrera doakoa izango da, urtero bezala, eta aurrez aurre gozatzeaz gain, edozein txokotatik streaming bidez jarraitzeko aukera ere izango du publikoak. Durangoko azoka.eus webgunean zabalduko baitituzte kontzertuak zuzenean. Taldeei dagokienez, esan bezala, ibilbide luzea duten musikariak arituko dira. Willis Drummond, Anari edota Eskakeitan bezalako taldeak bilduz. Baina baita aurreneko lana aurkeztuko duten formazio hasiberriek ere emango dute kontzertua. Tartean Hipnosia, Lotura edo Kilimak taldeek. Kontzertu ez gain diziplina askotariko egitaraua izango du 56. edizio honetan Ahotseneak. Solasaldiak, proiekzioak, arte eszenikoak, umeentzako ikuskizunak, ekitaldiak eta abar. Adierazitutenez, egitarau osoa azaroaren 22an aurkeztuko dute. Liburua 3 puskatan edo zatitu banatua heldude. Lehenbizikoa da nondik heldu gara, iruditzen zitzaidan osmarketa bat indar baldin bagenuen, puri-purian dagoen gai horri buruz, baina ez dakit duela 30-40 edo akaso duela 100 urte puri-purian dagoen gai bada, ez, eta gutxiegi idatzi da ensaio gizara edo ekarri da ensaiora, ez da ekarri orain artean gudakigula. Eta, bazela kokapenerako lehenbiziko pausua behar zuela izan, nondik heldu garen hori azaltzea, ez? Beraz hor, heldude goiti-beiti, ni biztan da ez historialaria, baizik eta pedagogiaren eremutik heldu naiz. Beraz, hori, hezkuntza sistema hauek ez ulertuko baldin badugu eta erroetara joanen baldin bagara, gaur egun ez tabaidatzen dugunean, erroetara joko baldin badugu, eta elementu guztiak mahaigaineratuko baldin baditugu, garrantzitsua zela jakitea nola sortzen diren hezkuntza sistema hauek berak eta hori ulertzea. Nola sortzen diren eta horri zein erantzun ematen zaion ondar mendean baixoriken Euskal Herrian. Honen izenburua esanguratsua da, lagun biltzen du, jan eta jabe. Iz joko bada, baina lagun biltzen du pixka bat esan nahi dudan. Jan gozatuz eta horretarako janarekin gozatzeko dudarik gabe buru jabe izanaz. Ongilatea ez da bakarrik, ez da soilik kalitatezko jakiak erabiltzea, baizik eta baserritarren ongizatea eta naturaren jasangarritasuna bermatzea. Eta labur biltzen da nolabait duen janariak gure bizitzan daukan garrantzi hori. Batetik janarian gaur egun zaporrik gabeko janaria jaten dugu, gure egunerokotasunean, eta dagoen zirkuitu horren bidez multinazionalekiko morrontza eta dependentzian bizigera. Eta beraz, ezi hori apurtu behar dugu, eta lortu behar dugu buru jabe izatea, eta hortarako ezinbestean, hasi behar gara, ingurukua jaten, garaian garaikoa jaten, zirkuito laburaren bidez
janariak gure ganatzen. Bizi zangunok punka, sasoi baten, eta harripen inguruen eta sasoi horretan joan nintzien lagunei oroimena iteko egiten genuen 2 urteen behin, eta egiten dugu 2 urteen behin, bazkari bat eta kontzertu bat, eta kartzen ginen hemengo eta hango jentia. Joan zan urtean, Toketa San Barriro ikie, eta Txerra, Ripeko baterixa, bakarri bizidana Ripekotik, proposatu zigun, zerbait gehiago egitea, zezien 40 urte azizala eta movimentu punka sasoi horretan azizalako. Eta orduen, proposamen hori hasi ginen obatzen, eta, hau da nadauko. Erakusketa sortu zen pizka bat, azaltzeko mai gainean ipintzeko zelako testu inguruan sortu zen punka arrasaten eta zer gure gau azaltzia, dana azaltzia zaila da, eta horregin gauen, danon artien, bota gauen ideia pila bat, eta orduen daz, panel batzuk, antolatuta gaien inguruan, eta panel bakoitzian, azaltzen dau, gizarteko eta sasoi horretako, gune garrantzitsuenak, guretako lan azpimarratzekoek diezenak. Eta daude eginda, argazkisakin, prentsa zatixak, joan garen topetan materiala, sasoi horretakoa. Izenda gehiago ez da, iritsi bat ematea baizik, eta mai gainean ipintzia zer gertatu zen momentu horretan. Erakusketaz gain eta egingo dugun kontzerturen batez gain, ulertzen dugu punka modu uniko zabalien. Punka ez da bakarrik krestak eta ez da bakarrik jarrera oldarkorra erolakua. Punka da gauza asko. Ordu saiatu gara plasmatzen hori beste euskarri batzutan bebai. Eta adibidez, mai inguruetarako gonbidatu ditugu, 3 gai hartu ditugu referente moduen, bat da euskera eta roka, izena luzia bada, Zozoak Beleari Ipurbeltz jarri dugu, eta ekarriko ditugu 2 musikari eta kasetari horretaz aritzeko. Gero beste bat izango da feminismoa buruz, feminismoak eta roka, eta pixka galdera da 80ko hamarkatik zenbat egin dugun aurrera, egin ote dugun aurrera, eta hor bekarra ditugu 3 aditu. Bai, soziologoa, kasetaria eta beste bat emaginiko kide bat. Eta gero 3. izango da rock and roll eta drogietonk, esaten du drogietonk, ez da droga da. Eta ekarra ditugu pikasetari eta musikari bat, oso veteranoak 3, bai berbain deixen apur bat, zelan izen da 80ko hamarkan roka itzen hastia, sei bilbide gondan eta gaur egun zer dauen. Esan dako moduen, gara punka gustoko guretzat oinarrixea dan pertsona batzuk, oso belaunaldi desberdinetakoak, oso aberatza da hori, eta labur biltzen ginen esaldi baten Mondrauek badauka izena, izana, jatorria eta etorkizuna. Punka lehen didator, hor dau, eta espero dugu jarraitzea, ez? Eta, ez donka amaitu bezaten dugu, begiratzen dugu atzera, baloratzen dugu lengua, baina beti be aurrera begira, ez? Eta pausoak emonez. Ez dut uste rokak euskaldudunik ezer izatekotan batzun jarrera izan da oso kontuan hartu dana, ez da? Ez dakit, Roberto Mosok euskeraz kantatzeak izango zuen kolpe handi bat, seguraski, ertzainak euskeraz izateak ere bai, eta nik uste kolpe handi bat emantzula kortatuk, uste dut, kortatuk erabakizunean, taldea ustea, euskalduntze prozesu nahizielako, eta urrengoak euskaraz behartzulako, beak ere euskaldundu zielako. Nik uste horrek zedarri bat jarrizula, ez da? Eta negu gorriak ekarrizula hori. Baina esate izu nik uste jarrera kontu badala eta batzuena. Eta gero bere kontestura ekarrita beste garai bat zan. Orduan nik uste identitateak askoz ere indarra handigoa zeukan gaur egun baino. Gure identitate horren bila jende asko juntzan. Aeka peto zebilen. Euskaldunak ez zirenak ere horren bila jo zuten, ez da? Uste ezin dela bereizi roka eta kalian gertatzen ari zana ere. Bazan, jarrera bat, euskaldun bezala agertzeko, euskalduna naiz eta arronago,
Eta hori dana zegoen, Gaur beste modu batea ikusten dira gauzak, globalizazioa hor dago, orduan ez zegoen, musika beti dago, hor dago, eta sekulako garrantzia dauka. Tokia galdu dutena gugea. Musika, gure musika, hemen egiten zen musika, hor zegon, toki guztitan zegon, jende guztiak jotzen zuen kontzertutara, ondo pasatzera, ni zer dakit, ez? Gure kulturaren barruan zegoen oainez, orain digitalizazio osti hortan denatan guk tokia galdu deu, ikusgarritasuna galdu deu, bat edo beste nabarmentzen da, baina gehienak putzu hortan galduta. Eta ez du zeikusik inglesez kantatzeak edo euskaraz kantatzeak, Hor daukagu berri txarrak, ez da? Edo geneukan, euskaraz kantatuik bide aski zabala induna, ez da? Beraz, hizkuntza ez da arazoa, beste zerbait da. Eta hor daukagu guk arazoa, gure komunikabide, gure kultur teknikarik, noaino utzi diogun globalizazio horri sartzen, ez da? Netzat, koska hor dago. Baina musikak sekulako indarra dauka, eta uki du, eta ukiko du. Igual, erantziko nuke, garai hartan asko, eta guaindik ere, bazeon ustel bat, nire ustez, rockak inglesez behartzula. Edo, segurazki, entzuten zan gehiena inglesez zalako, eta bar, ez? Eta moda kontu bat ere bazala iruitze zait, edo behintzat sinismen hortatik egiten zana. Segurazki gaur egun reggaetona castellano zin berdan bezala, behar bada, ez? Bazeon hizkuntza eta musika motarekin lotura hori behar bada, edo behar bada gabe beharko elukena, ez? Bai, egoten da, lotura artifiziala da, oso azalekoa da, baina, gara, 16 urteko gazte bati lotura, hori esatea, hori ez dagoela, nahiko zaila da. Bai, eta egia da hori reggaetoia eta horrek gauzek, oindik ez dela hain normala ikustea euskeraz, baina nik uste dut musika dela, eta gero gara estiloak nire ez da guztan generoa. Ez dakit, hori igual musikari ontzako askotan ez da erreza, ez da galdetuten duten, eta ze estilo itzen duzu, eta hau eta beste, baina esketzuten dut hau, eta hau, eta... Oso harrigarri egite zait, gaztea edo EITB edo berdin da, hartzeituzten musikak, talde inglesak, amerikanoak, sekulako informazio pila emate dizue, baita ze koloretako kantzontzilo jazte dituen, eta Euskal Herriko taldeak nola agertzen dira. Bueno, ni alako naiz, eta Euskal Abestia nire gomendatu nahiko nuke, behakin behar du bere buruaren promozioa, lotxa-lotxaina, mesedez, hori ez da serilloa. Irrati eta telebista publikoan, lotxagarri da zelan begiratzen dan gehiago audientzia, kultura baino. Eta horrek ez teko zentzurik, ez? Eta bueno, musika alternatiboan munduan holan izen da. Osea, horrek irauten deu, komunitate bat dauelako eta jarraitzen dauelako purbet eskibetan horrek sartzen dut zuezan gauzek. Hori Spotify eta gertzen jatu zen listak eta horrek, horretatik kanpo bizi garanok, beti, hori gitxi batzuk izango gara. Nik uste kontzertu txikiak eta formato txikia nire gustorako egokigoa da, eta gure herriaren txikitasuna ikusita, uste dut hori dela guri... Formatu txikiaren aldekoak, orduan. Hemen hori gaztetxen zirkuitoa dekogu, eta hori ez da leku askotan pastan, oso garrantzitsu eta musikariontzako, hasi barriontzako, batez be, zelan hori herri bakotzean hile gaztetxe bateko zuen, eta hola zirkuito baten jotea, eta gero dauen giroa gaztetxetan joteko momentuen be, nik gustukoen dekotena, eta gero publiko duen be bai, izango da gustukoen dekotena, ze ganera benetan ikusten zuz taldeak, eurretik, trampa barik. Eta gaur egun, esaten zut, ETV-i, euskara gelditzen bazaizkio 500 urte, ETV-i 100, ETV bati.
eta mantenduko da, askotan mantentzean bezala, korrektismo politiko bategatik mantendu beharra dagoelako kanal bat, beste gauza asko mantenduko dira bezala. Emateit itxura liburu batzuk subentzionatu beharra daudela bezala, euskeran alde gaudela. Postureo bat. Postureo bat, eta zuk euskera imadezu, normalizatu alde guztietan, obligao langile publikotan euskera ikastea, euskeraz lan egitea, eta orduan izango normala, eta besteanak izango partxe puta batzuk, ezertako balioztuenak, nire Final aurrekoak bukatuta baditu Nafarroako bertsolari txapelketak finalean arituko diren 8 bertsolarien izenak. Asteburuan Leitzan jokatutako azken saioan Joanes Ilarregi Marzol izan zen onena, eta aurretik Altsasu eta Berriozarren irabazleekin egingo du bat azaroaren 28ko finalean. Iritsi behar pelotan. Hain zuzen, Eneko Lazkoz Martinezek eta Julio Soto Ezkurdiak irabazi zituzten Altsasuko eta Berriozarreko saioak urren ez urren. Final aurrekoetako 3 onenekin batera beste 5 bertsolarik hartuko dute parte Iruñeko Anaitasuna kiroldegian jokatzekoa den finalean. Aipatutako 3 saioetan lortutako puntuazioaren arabera banatu dira gainerako 5 txartel horiek, eta hurrengo bertsolariek eskuratu dituzte. Leitako final aurrekoan kantatutako Xavier Silvera Etxebarria eta Eneko Fernandez Maritxalar, Berriozarreko saiotik Saio Alkaizaguaiar eta Josu Sanjurjo Altzuri, eta azkenik, Altsasukoan 2. postua lortu zuen Xavier Ilarregi Marzolek. Ezinata desgastea, egunerako ogia. Hala, bide luzea egin ostean 8 horien arteko lehia jasoko du Anaitasuna kiroldegiak datorren astean, larunbatean hilako 28. Alaitz Rekondo Ferrerok eta Ander Aranburu Arriolak gitatuko dute finala, eta sarrerak eskura daude dagoeneko bertsosarrerak.eus atarian. Gogoratu beharra dago, irabazleak Nafarroako txapela janzteaz gain, zuzenean lortuko duela 2022an jokatzekoa den bertso txapelketa nagusirako pasea ere. Bestela sartu zaitez nirekin oea. Ladies and gentlemen, may I present to you the Akron WTA Finals Singles Champion Garbiñe Muguruza. Garbiñe Muguruzak teniseko maisuen txapelketa irabazidu gaur goizaldean eta Espainiar estatuko lehen emakumezko tenislaria da torneo hori irabazten. Jatorri euskalduneko jokalaria Canet Kontabeit estoniarraren aurka jokatu du finala, Mexikoko Guadalajara hirian, eta 2 set baino ez ditu behar izan garaipena eskuratzeko. 6 eta 3 eta 7 eta 5 gailenduta ordubete eta 58 minutu iraunduen leian. Urtero denboraldi bukaeran jokatzen da txapelketa Women's Tennis Association elkarteak antolatuta, eta elkarte horren sailkapeneko 8 jokalari onenek hartzen dute parte. Aurtengoan, 6. postuan heldu da Muguruza denboraldi bukaera honetara, eta multzoen fasean 2. postua lortuta heldu zen final aurrekoetara. Han, Paula Badosa Espainiarraren aurka aise irabaztea lortu zuen, eta finalean aurkaria baino lasaiago arituta gailendu da. Mi equipo, el que ha estado conmigo todo este año, sufriendo, llorando, sonriendo, lo hemos conseguido. Mira que hemos sufrido al principio de ese torneo y aquí estamos. Muchas gracias por estar a mi lado. Lehenengo setean 2 aukera izan zituen Kontabeiten sakea apurtzeko, baita lortu ere, 6 eta 3 bukatzeko. Bigarrenean koska bat gora egin zuen Kontabeitek, eta azken unera arte ez zuen lortu Muguruzak estoniarraren sakea apurtzea. 2016ko Roland Garros eta 2017ko Wimbledon torneoak irabazi ostean, 3. txapelketa handia du Muguruzak gaurkoarekin. Garaipen honek, gainera sailkapenean 3 postu gora egiteko balio izan dio Venezuelan jaiotako tenislariari, eta munduko 3. jokalari onena izan da bukatuko du 2021 urtea. Espainiako emakume futbolariek euren jardunaren profesionalizazioan dagoen blokeo egoera salatu dute. AFE futbolarien sindikatuaren egoitzan egin zuten bilera, eta ostean prentsaurrekoa eskaini zuten egoeraren berri emateko. Eta ez dute baztertu jokalariak grebara deitzea aurrera pausorik egon ezean.
Gatazka luzearen ondoren, lan hitzarmena adostea lortu zuten futbolariek iragan urtean eta ekainean Espainiako Kirol Kontseilu Nagusiak ligaren profesionalizazioa onartu zuen. Pausu hori, profesionalizazio prozesuaren abiapuntu gisa ulertu zen, baina hilabeteak dira hori lortu zenetik eta jokalariek bidea blokeatuta dagoela salatu dute. Que a nadie le gusta llegar a eso de lo que hablamos, que es la huelga, ¿no? Pero obviamente si seguimos con este bloqueo, pues creo que sería la única manera de poder volvernos a manifestar de otra manera para decir, oye, basta ya. Zenbait gai daude eztabaidan eta telebista eskubideena da gaur-gaurkoz traba nagusia. Gai horretan alde guztien artean dagoen akordio eza dela eta partida gutxi batzuk baino ez dituzte ematen telebistaren edo YouTubeko kanalen bidez. Horrek, liga profesionala izaten lagunduko luke. Lan hitzarmenean jasotzen diren eskubideak indartuz eta oihartzun handiagoa emanez ligari berari. Borroka egiteaz nekatuta daudela azaldu dute agerraldian. Ligako azken jardunaldian 30 segundoko geldialdia egin zuten jokalariek partida guztien hasieran, eta hurrengo pausua greba egitea litzatekeela nabarmendu dute, naiz eta horretarako eperik ez duten zehaztu. Sormene. Euskarriak erdi zintzilik dauda taberna gainean, urratu den aurpegiden pareta horrian. Zubiagora zutitzen ziren pormuzeko ontzientzat, lehen euskalduna gaur palazioa eta biharko laino beltza. Eta egiratzen zaitut, zoloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut, zuan galdu aurretik. Zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo, la vieja sartu da nervio jerri beraz. Oinak urbatzatan loreak baineran, oinak urbeltzetan loreak baineran. Azortzen nauzuta ezin zaitutean. Zintzili daude taberna gainean, eina zazuzuria kantak dirauen artian. Garritik altzan ondo bendakian basaluzearen jaue. Guapatorri, irri batekin ziutatuta ezalgaude. Eta begiratzen zaitut zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut, zugan galdu aurretik. Zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo.
esango dut pa. Mundua krisian dago. Premia bat